Txorien abestiekin alaitutako beste egun eder bat, gizon emakumeen ezin konponduarekin ondatuko duguna. Maiatzaren 28ko plenoaren berri. Pleno areto honetan izan zen osteguneko bilera, aretoa oso berezi, era berezian antolatuta dago, ikus dezakezuen moduan, ohiko mahaiak hemen zurezko hauek dira eta gaineratiko mahai hauek guztiak egoera honengatik, zinegotzi guztion artean 2 metroko tartea gera zedin prestatutako aretoa izan zen. Horrek eragina izan zuen herritarrengan ere, herritarrek normalean izaten dute leku gehiago, plenoetara etorri ahal izateko, udalbatzetara etorri ahal izateko, eta oraingoan mugatua izan zen herritarren kopurua. Zera horretan, bilera horretan, ohikoa denez, lehendabiziko puntua aurreko batzarreko akta onartzea izan zen, eta gainera bi akta ziren onartu beharrekoak, otsailaren 27 gero ez da egin Lazkaoko udalean osoko bilkurarik, COVID-a dela eta, egin da beste zera bat, osoko bat, baina aparteko berezia izan zen, hain zuzen ere, apirilaren 6ko hauteskundeetarako mahaiak osatzeko bilkura egin zen, eta hura martxoan egin zen, eta bi horiek onartzea zen lehenengo puntua. Lehendabiziko aktari dagokionez gure desadostasuna agertu genuen, eta ez genuen akta hori zegoen, idatzia zegoen bezala ez onartzea erabaki genuen. Eta zergatik izan zen hori? Azkeneko zerak puntuan jartzen zuen jendartetik batek hitz egin du, eta beste zehaztasunik ez zuen ematen. Eta gure ustez, herritar horrek esandakoa oso zentzuzkoa izan zen eta udal batzaren aktan jasotzeko modukoa, merezi zuen zera bat. Bi ideia nagusi baitzituen izan ere, bata da zeraren gobernu taldearen eta oposizioaren arteko komunikazioa hobetzea nahi zukeela, hain zuzen ere alkatearen eta oposizioko bozeramailearen arteko elkarrezketa gehiagoren bidez komunikazio hori hobetzea. Eta bigarren puntua zen, ingurumeneko gaiek bereziki kezkatzen dutela, eta ingurumeneko hainbat gaien zerrenda aipatu zuen, eta falta somatzen zuela, landa eremuko batzordearen bileraren falta somatzen zuela gai horiek guztiak lantzeko. Horiek onartu nahi izan ez zirenez, zera gutxienez labur esatea zer adierazi nahi zuen herritar horrek, ez genuen baiezko botorik eman, aktaren aldekorik ez genuen eman. Kiroldegiaren gaian, bi gai genituen joan den plenoan erabakitzeko. Bata, kirol zerbitzuen kontratua suntsiaraztea. Eta horretan baiezko boto eman genuen, izan ere, bi aldeen adostasunez egin baita suntsiarazte hori. Bigarren gaia berriz, kirol zerbitzuak esleitzeko kontratazio espedienteari hasiera ematekoa zen, edo espedientea argitaratzekoa. Eta horretan, xehetasun batean, eztabaida izan genuen lehen batzorde batean, eta plenoan horrek ekarri du gure ezezko botoa ematea. Hain zuzen ere, xehetasun batean zetzan gure desadostasuna. Kontua da, oraingo espediente honetan proposatzen dela, indarrean den sektoreko eta lurraldeko hitzarmen kolektibo aplikagarriak betetzea, eskatzea. Eta lehengo hitzarmenetan, lehengo pleguetan, orain urrena zerbitzua esleitzeko argitaratu ziren pleguetan, hori baino zehatzagoa zen. Eta jartzen zuen Gipuzkoako titulartasun publikoko kirol instalazioetako hitzarmen kolektiboa aplikatzea eskatuko zela. Eta gure ustez hori langileen mesederako da puntu hori, hain zuzen ere orain jarri nahi den orokortasun horretan utziz gero kalteak etor lekizkieke langileei, 2012ko lan erreforma aplika dakiekeelako besteak beste, arrisku hori ikusten dugu, eta horren aurrean ezezko botoa eman genuen. COVID-19 dela eta merkataritzari eta ostalaritzari dirulaguntzak emateko oinarriak onartzea zen 9. puntua. Eta orain arte laguntza bakar argitaratu dute establezimentuak irekitzeko egindako inbertsioengatik emango dena hain zuzen ere. Eta guk ezezko boto eman genuen.
Jarduera ekonomikoko zinegotziak establezimenduak irekitzeko diru laguntzak ematearen aurka geundela esan zuen eta interpretazio okerragorik ezin da egin. Izan ere nola egongo gara gu diru laguntza ematearen aurka. Guk nahi genuena zen hori ez ezik beste 16 neurri gehiago ere hartzea. Eta hain zuzen ere 16 neurri zehatzeko oinarri batetik abiatuta saiatu gara akordioa egiten PNV-rekin, PS-rekin eta Podemosekin. Eta azkenean Podemosen eta EH Bilduren arteko akordioan geratu da dokumentu hori. Aurreko batean banatu genuen da ez ditugu berrituko zein diren 17 puntu horiek. Batzuk zera talka neurriak eta beste batzuk ekonomia suspertzeko neurriak ziren eta. Beraz, guk ezezko boto eman baldin badugu izan da egindako ahalegina neurri bakarra, establezimenduak irekitzeko diru laguntza bakarrik ematea eskasa iruditzen zaigulako, gutxi iruditzen zaigulako, hori baino zerbait zabalago beharko litzateke ekonomia pixka bat suspertuko bada. Bereziki nahi genuena zen laguntza zuzen bat ematea, hori zen hain zuzen ere aurrekontuaren erdia edo suposatzen zuen kopurua. Eta horretan ezezko biribila jaso genuen. Hori guk inolaz ere ez dugu aurreikusten zerarik laguntza zuzenik ematerik. Eta guk berriz uste genuen laguntza zuzenaren bidez ekonomia suspertzeko egokiera hortxe zegoela. Izan ere gero norberak denda bakoitzak edo erabakiko du nola bideratu dezakeen, nola helaraziko dien hori gaineratiko bezeroei eta interesa duten guztiei. Eta batez ere, ezezko biribila eman genion proposamen horri, berak bakarrik, PNV bakarrik bere kabuz hartu duelako erabaki hori. Agintean den alderdia badakigu bera dela, baina bazuen batzordean parte hartu dute zeran sektorean interesa duten hainbat eragilek, merkatariak, ostalariak, zerbitzuetakoak, norbere konturako langileak eta abarrek. Eta azken aurreko puntura etorri ginen, 11. puntura eta EH Bilduren mozioa zen puntu hori. Mozioa ze mozio? Udal foru funtsari buruzko Gipuzkoako aldundiak hartu duen alde bakarreko erabakia dela eta EH Bilduren mozioa zen hori, hain zuzen ere. Lehendabizi, eskertzen dugu urgentziaz izapidetu izana, zera hori, izan ere batzarrerako deialdia egin eta gero aurkeztu genuen, eta hori eguneko gaizerrendan sartzeko aukera bakarra urgentziazko izapidetza da, eta horretarako guztion adostasuna behar du, eta aho batez hala onartu genuen, eta hori eskertzen dugu, detaile hori eskertzen da. Gero, mamian sartuta alde bakartasuna zen auzitan, alegia foru aldundiko gobernuak bere kabuz hartu duen erabaki bat. Gobernuan bazkide dituzten PS-koei ere etzaile gustatu hartu duen erabakia baino gehiago hartu duen modua. Hain zuzen ere murrizketak egitea udal foru funtsean, udal batzuen diru iturri garrantzitsua dela oso kontuan hartuta, udal batzuetan 160 ere bada, sarreretan, Lazkaoren kasuan ez da inbestekoa, 150 edo izango da, foru funtsa, hemen zerga eta tasetatik eta badauka ia beste horren besteko sarrera, baina beste udal batzuetan 160 ere bada, beraz, pentsa, aurrekontuetan ze garrantzia duen. Eta erabaki hori hartzeko badago foro egoki bat, dagokion foro bat, eta da Gipuzkoako finantzen foroa hain zuzen ere, eta hor alderdi guztiek dute ordezkaritza, eta bilera egin behar zuten bezperan komunikatu zuen PNV erabakia hartuta dagoela. Esan bezala, PS-ko alkate batzuei ere etzien graziarik egin horrek, eta hala salatu zuten prentsaren bidez, hainbat alkatek, 75 uste dut izan zirela, jarritako salaketan, foru diputazioak hartu zuen erabakia zela eta. Eta erabaki hori bi aldetatik iruditzen zaigu makurra, batetik foru diputazioak, foru aldundiak badu zorpetzeko ahalmena, ez du mugarik edo ez udalek bezain handirik behintzat, eta alderantziz udalek bai. Udalek ez daukate hori eta horren bestez zorpetzerik, mugak dituzte zorpetzeko.
badirudi orain legeak pixka bat COVID-aren kontua dela eta egoki gitzapenen batzuk egingo dituela eta izango dutela udalek ere apika zeraren bat, aukeraren bat gehiago zorpetzeko, baina oraingoz legea dagoen bezala egonda, udalek ez daukate zorpetzeko aukerarik. Eta diputazioak bai, esan bezala, foru aldundiak bai, orduan zorpetu daitekeenak murrizketak ezartzea zorpetu ezin denari are makurragoa iruditzen zaigu. Eta makurragoa, udalen aurrekontuetan, foru funtsean doikuntzak egitekotan, legeak eskatzen du likidazioa egin ostean egin behar dela. Alegia, iaz espero nuen isa jasotzea, ez nuen jaso, gutxiago jaso nuen, orduan egingo dute doikuntza bat. Ez aurretiaz egitea, hortik ere, ez zaigu oso egokia iruditzen, hartutako erabakia. Azkenik, puntu honetan, zinegotzi batek bota zigun hemerotekak aztertzeko, 2011an izan ere, EH Bildu foru diputazioan, foru aldundiko lehendakaritzan zela izan zuela krisiaren ondorioz olako erabaki bat hartzeko parada eta era berean hartu omen zuela, alde bakarrez eta komunikatu bakarrik egin zirela. Hori ez da egia. Izan ere, 2011an EH Bildu foru aldundiko ardura zuen garaian, bai, izan zen krisialdi bat, hartu behar izan ziren erabaki batzuk aurrekontua murrizte aldera, foru funtsa murrizte aldera udalei, baina hori likidazioa egin ostean hartutako erabaki bat izan zen, eta gainera udal guztiei aukerak eman zitzaizkien, beren aurrekontuak doitzeko, nahi zuten moduan kudeatzeko laguntza batzuk eta eskaini zitzaizkien. Beraz, berdin-berdina ez da, hemerotekak oraingoan ere gure alde egiten du, zorionez. Eta horrela iritsi ginen galdera eta erreguen sailera. Egun horretan 12. puntua genuen galdera eta erreguena. Galdera bat egin genuen, bezperan eudelek deitua zuen COVID-19aren biktimen omenez isilaldia egiteko udaletxeen aurreetan. Eta guk inolako deirik ez genuen jaso. Guk deialdi horren berri jakin genuen gaineratiko Goierriko beste herrietako udal batzuetako alkatei eta zinegoziei entzun genielako jakin genuen. Eta Lazkaoko deialdirik ez genuen jaso. Ez zitzaigun oso dotorea iruditu jarrera hori. Izan ere Lazkaon egin zen, deialdi hori egin zen eta langile batzuk parte hartu zuten isilaldian eta guri deitu ere ez ziguten egin. Jakina, gu ere, jakinik inguruko herrietan izan egingo zela COVID-19aren biktimen omenezko isilaldi hori bertaratu egin ginen, naiz udaletik inork deitu ez. Eta bigarrena erregu bat egin genien, beti bezala hainbeste kogobernantzaz, koerabakiez eta hitz egiten ari denean PNV-ko lehendakaria beste estamentu batzuetan, beste instantzia batzuetan horixe eskatzen ari da, guk ere gauza bera eskatzen dugula, erabakiguneetan parte hartu nahi dugula. Eta parte hartzea ez dela iritzia emandakoan arretaz entzutea bakarrik, entzundakoa aditu ere egin behar dela, barneratu eta jarrera eraikitzaile bat izan, neurriak, akordioak, lanak adosteko. PNV-ri buruz askotan esan da trebea dela akordioak lotzen gainerako alderdiekin, eta guk gehitu nahi dugu hori bai, beharrezkoa denean bakarrik. Gainerakoetan, txoriek alaitutako egun ederra zapuzten jarraituko du PNV-k.